Gaur hemen Aperribaiko laugarren igogailua aurkeztera etorri gara. Gobernu heldu ginenetik, hause obra handinetako bat izan da, beste rapala mekaniko bat egin gendun, eta uste dugu auzo honetan, bizikalitatearen zentzuan jauzi handi bat eman dela. Jente nagusi asko bizi da auzo honetan, Aperribain, eta gainera azpimarragarria da, zelan igogailu honek lotzen dauen eskola, beko parte guztiagaz. Aurrekoak lotzen zeuen ambulatoriogaz, honen lehengo pisuak farmaziagaz lotzen dago, beraz, bizikalitate horretan jauzia da, zegaitik lotzen dauzelako zerbitzu publiko ezberdinak. Jadanik egin dugu laugarren igogailua Aperribain, proiektuak 8 hilabeterako lanak aurreikusten zituen eta 7 hilabetetan egin dugu. Pasadan eguestenetik martxan daukagu igogailua eta jendeak erabiltzen du. Aurreikusitako inbertsio ekonomikoagaitik eginda, 1.000.000 eta 300.000 euro. Horretan jarraituko dugu eta uste dugu Aperribaintzako oso onuragarria izan dela igogailu hau. Badagoenez erabilgarri, erabili dezagun eta hurrengo plangintzatan sartuko ditugu hurrengo esku hartzeak.